Aurreko kapituluan, hainbat gauza ikasi genituen objektiboarekin zerikusia zutenak. Hala nola, irudia fokatzen, ikus eremuaren sakonera aukeratzen, angelu handiko objektiboa erabiltzen, eta abar. Kapitulu honetan, irudiak moldez grabatzeko jakingarriak sakontzen jarraituko dugu. Besteak beste, plano motak nola bereizi eta mugitzen ari diren naiz geldirik dauden pertsonak grabatzeko bideokamera nola erabili ikasiko dugu. Lantegian bideokamera zehaztasunez erabiltzen lagunduko diguten hainbat ariketa ikusi eta praktikatuko dugu. Ikus-entzunezkoetan, dela bideoetan, dela filmetan, pertsonaien gorputzak eta batez ere haien aurpegiak garrantzi handia dauka. Horregatik, hain zuzen ere, planoak gizakion gorputza horizontalki banatzen duten lerroetan oinarritzen dira. Plano horiek guztiak ikusiko ditugu banan-banan zabalenetik estuenera. Pertsonaiak oso-osorik eta inguruaren zati bat hartzen dituen planoa da, plano orokor handia. Plano horrek egoeraren eta tokiaren informazioa ematen digu. Buru gainetik eta oin azpitik eremu urria utziz, pertsonaiak oso-osorik hartzen dituena da, plano orokorra. PO laburduraz adieraziko dugu. Pertsonaia belaunpetik gora hartzen duena da plano amerikarra. Bakeroen filmetan pertsonaien pistolak erakusteko erruz erabiltzen den planoa da. Hortik datorkio hain zuzen ere izena. PA laburduraz adieraziko dugu. Izenak dioen bezala, pertsonaia gerripetik ebakitzen du gerriko planoak. Gorputza da interesgunea. GP laburduraz adieraziko dugu. Bularreko planoak pertsonaia bularpetik ebakitzen du. BP laburduraz adieraziko dugu. Pertsonaiaren aurpegia edo objektu bat erakusten duena da lehen planoa. Dramatikotasun handia eransten dio istorioari. LP edo PL laburdurez adieraziko dugu. Objektu baten zati txiki bat edo pertsonaiaren atal txiki bat erakusten duena da detaileko planoa. Begia, eraztuna, orbain bat eta abar. Plano mota honek kolpe dramatiko itzela ematen dio historiari eta ongi arrazoiturik erabili behar da. DP laburduraz adieraziko dugu. Bideokamera non kokatu da, zuzendari batek hartu behar duen erabakirik garrantzitsuena. Hori horrela da, ikusleak zer ikusiko duen eta nola ikusiko duen erabakitzen ari garelako. Hau da, kontakizunaren narrazioari dagokion ikuspunturik egokiena erabakitzen ari garelako. Orain, oinarrizko planoen ezaugarriak eta erabilerarik zabalduenak zein diren ikusiko dugu. Plano orokor handiak eta plano orokorrak sartuko ditugu plano orokorren multzoan. Plano orokor handiak batez ere toki baten handitasuna erakusteko erabili ohi dira. Eskalatzaile batek egin duen ibilbide arriskutsu ikusgarria erakusteko ere erabiltzen dira plano orokor handiak. Baita, basamortuan galduta dagoen pertsona bat erakusteko ere. Plano orokorrak eszena astera doanean ikusleoi ekintza non gertatuko den erakusteko erabilioi dira. Hori dela eta, askotan egoeraren planoa deitu ohi zaio. Ekintza azkarrak edo iraupen luzekoak grabatzeko erabiltzen dira. Baita, espazio zabalean sakabanatuta dauden pertsonaiak grabatzeko ere. Pertsonaiak, ekintzak aurrera egin ahala, lekuz aldatzen direnean, tarteka
plano orokorra grabatzen da ikusleoi pertsonaiaren kokapen berria adierazteko. Bestela galdu egingo ginateke. Argazkilaritzaren ikuspuntutik, plano orokorrek ikus eremuaren sakonera handia eskaintzen dute. Angelu handiko objektiboa erabiltzen dugunean, gerta daiteke objektibotik gertu dauden elementuak nahi bezain ongi ez ateratzea. Akats horiek irudiaren ertzetan nabaritzen dira batez ere. Beste arrisku bat da argien islak irudiari eranstea. Izan ere, argi izpi horiek bisorearen bidez ikustea oso da zaila. Monitore bat badugu ordea, berehala antzemango ditugu. Tarteko planoen multzoan, plano amerikarrak, gerriko planoak eta bularrekoak sartuko ditugu. Tarteko planoei esker, ikusleok, hala, antzezleen interpretazioa garbi-garbi, nola ekintza gertatzen ari den lekua, ikusi ahal izango dugu. Elkarrizketak erakusteko erabiltzen diren ohiko planoak dira. Argiztatze normaleko lekuetan, tarteko planoek ikus eremuaren sakonera egokia eskaintzen dute. Horri esker, pertsonaiek hainbat pauso eman ditzakete, fokatzeko uztaila mugitu beharrik izan gabe. Gainera, pertsonaien mugimenduak oso azkarrak ez direnean, jarlekutik altxatzea edo bizpairu pauso ematea edo zerbait hartzeko makurtzea adibidez, bideokamerarekin jarraitzea ahalbidetzen dute tarteko planoek. Lehen planoen multzoan sartuko ditugu lehen planoak eta detaileko planoak. Plano mota hauek zinegintzaren aurkikuntza direla esan ohi da. Izan ere, zinegintzaren agerpena arte etzen ikusi aurpegi bat hain gertu. Berau dugu dramatikotasunaren aldetik planorik indartsuena. Argazkilaritzaren ikuspuntutik, lehenengo planoek ikus eremuaren sakonera txiki bat eskaintzen dute. Baina dramatikotasun indartsua eskaintzen duten arren, bideokamerarekin grabatzerakoan pertsonaia ez da ia mugitu behar. Ekintza baten parte hartzen duten pertsonaiak eta objektuak koadroan hartzen dituen planoari deritzo taldeko planoa. Era honetako planoetan, pertsonaiak hainbat modutan koka daitezke koadro barruan. Batzuk plano orokorrean, beste batzuk tarteko planoetan, eta abar. Ekintzaren detaile bat, begira dagoen pertsonaia baten begira da edo ta horrelako une bat jasotzen duen eta muntailan jarraipen akats bat zuzentzeko erabili ohi den planoari deritzo badaezpadako planoa. Planoak adierazten duten ikuspuntuaren arabera ere defini daitezke. Batzuk plano objektiboak dira. Ikuspuntu egokiena eskaintzen dute. Pertsonaiek leio batetik ikusten duten paisaia esate baterako. Beste batzuk plano subjektiboak dira. Pertsonaia baten ikuspuntua adierazten dute. Era horretako planoak ikuslea ekintzan integratzeko erabiltzen dira. Bideokameraren angeluaren arabera ere sailka daitezke planoak. Plano horiek definitzeko, pertsonaiaren begien altuera hartuko dugu erreferentziatzat. Horrela, plano batzuk goitik beherako planoak izango dira. Hau da, bideokamera pertsonaiaren begiak baino altuago kokatuz hartutakoak. Ikuslearen ikuspuntutik, goitik beherako planoek, koadroan agertzen diren pertsonaiekiko gupida sentimentuak iradoki ditzakete. Dekoratuko garrantzizko xehetasunak erakusteko goitik beherako planoak erabiltzean aukera berriak izango ditugu. Beste batzuk behetik gorako planoak dira. Era horretako planoak lortzeko bideokamera koadroko pertsonaien begiak baino baxuago kokatuko dugu.
Pertsonaiak garaiago agertuko zaizkigu eta haien kontrakoak baino indar psikologiko handiagoz. Plano inklinatua hartzeko, bideokamera ezkerrera zein eskuinera inklinatuko dugu. Honela grabatutako planoek eromena zein ezegonkortasuna adierazten dute.